Egingo dugu mapa bat, Barakaldoko eskola pare bat kokatzen mapan, eta bere ibilbidea sortzeko batetik beste batetara joateko. Adibide moduan, simplea da, baina ikusiko dugu nola txertatu elementu guztiak. Gaude map hub horrian, joan algara new map bat hasi egiten mapa berri bat, baina joango gara my maps, hori ikusiko ditugu ditugun mapak, hau dira egindako bi froga, eta orain bai egingo dugu berria. Venga, lehenengo gauza izango da kokatzea, nahi dugun eremuan edo, Barakaldon kokatuko gara. Venga, eta bigarren pausoa izango da adibidez mapa hartzea. Hemen agertzen dira ja eskolak, orduan behar da hau ez zait askorik komenik, hartuko dut beste bat eskolen izenak ez daukana, eta orduan hobeto. Begiratu dituzu dauden mapa mota desberdin batzuk, adibidez hemen badago bat piratez polita izan aldena, hori pireten letra erabiltzen du eta polita izan alda planteatzeko altxor baten bidea edo mapa edo horrelakorik ikasleekin. Venga, nik erabiliko dut streets eta hasiko naiz kokatzen elementuak. Eskolak dira eta orduan elementuak kokatu behar ditut, elementuak kokatu behar ditut bai normal edo bai argazki batekin. Kasu honetan nik egingo dut argazki batekin. Kokatuko dut argazki bat eta noski bilatuko dut argazki hori ordenagailuan. Nik badaukal ja hor gordeta muku eta larrea eskolak egiteko. Hemen ageritzen da eskola eta argazkia eta place kokatzeko. Kokatuko dut bere lekuan, gutxi gora bera hemen dago muku, hor daukagu ja muku kokaturik bere argazkiarekin. Hemen deskripzioan, ditura dago jarrita, muku, hemen jarri dut deskripzio bat, muku eskola, eta hemen link bat, bere web horrira joateko. Edo informaziozko mapa baldin bada, edo zen horritara joateko. Ni badaukat hemen zabalik ja muku eskolaren horria, kopiatuko dut, eta itxatziko dut linka. Aldatu aldiot kolorea ikonoari, eta nahi dudan kolorea jarri, edo aldatu aldiot ikonoa. Eskola bat denez, aukeratuko dugu adibidez, ikonoa. Badaukagu gutxi gora bera muku kokaturik, kokatuko dugu larrea. Venga, orduan berriro argazkian sakatu, igoko dugu artxiboa, eta larrea eskolako irudia jarriko dugu. Kokatu irudia, eta gutxi gora bera hemendik zegoen, gutxi gora bera hemendik, hau izango da beba da. Kontuz tamainarekin, behitu hemen agertzen den tamainarekin, handia agertzen da bestea txikiagoa, beba da konbeni da argazkiak prestatu baino lehen, edo prestatxerakoan, tamaina berdinetakoak egin guztiak. Berdin agertzeko. Badaukagu, baita ere jarriko dugu bere deskripzioan, eta jarriko diogu bere linka. Hemen daukat baita ere eginda, eta orduan jarriko diot linka. Berdin, aldatuko diot ikonoa, eta baditut bi elementuak prest. Hemen ikusten duzuenez badoaz egiten taldeak. Sortu alditu taldeak, agrupatu elementuak, eta baina batzuetan, oso zaila baldin ez bada mapa, behar bada ditugu erabiliko, eta sortu itxiko ditugu elementuak. Adibidez, hau, multiset, sakatzen badugu eta hartzen badugu lauki bat, hartu alditugu bi edo hiru elementu batera. Elementu batzuk batera, bitu, jarri da berde hemen, horrek esan nahi du hartuta dagoela, eta hemen, behar bada, hori jarri alditut taldeetan, edo zarikatu taldeetan, taldeak egin, elementuak kokatzeko. Ez dugu erabiliko orain, egingo dugu normal. Orain, momentu batean, egin alduguna da, ibilbide bat bien artean. Horretarako erabiliko dugu marratxoa, eta joaten bagara klik egiten
momentu batean, markatu aldugu ibilbide bat, ikusteko nola joan, hori, bukuzulu batik, garrearaino. Markatu aldugu ibilbidea eta hori izan alda beste ariketa mota bat. Egingo du klik bikoitza maitzerakoan, eta berdin jarriko diot izena, eta gero deskripzio bat, edo link bat, jarri aldiot, edo horrelakorik. Baita ere aldatu aldiot kolorea, ibilbideari, eta berdin, taldekatu, edo horrelakorik. Hemen ageritzen da gainera distantzia, dagoen distantzia bien artean. Amaitzen dugunean, eta hemen orain kontuz, ibilbidea gara, gauza pare batekin, hasteko, lehenengoa, gordeko dugu mapa. Muku, ez dakit eginda daukadan bat izen horrekin, jarriko dio muku bi bada espada, eta badakizue deskripzio bat jarri aldera. Hemen, enbez eta hori link egin baino lehen, beti gorde behar dugu. Kontuz gorde botoiarekin, hor dago pizka bat galduta, baina askotan joan behar dugu gordetxe. Gordeko dugu, eta orain agertu dira bi botoi berriak. Nork ikusi alduen eta nork editatu alduen. Txakatuko dugu nork ikusi alduen, hemen agertzen da pribatua dela, baina egingo dugu publikoa. Itxiko dugu, eta berriro salbatuko dugu. Hemen joan behar gara beti gordetzen, gero arazorik ez izateko txertatxerakoan. Nork editatu alduen, desabilitaturik dago, habilitatuko dugu, eta jarriko dugu nork, adibidez, jarriko dute dozeina proba bat egiteko. Orduan, esaten du ez duela aurkitu, baina bera bada, ez dagoelako nire basean sartuta. Txiko dugu. Orain bai berriro salbatuko dugu, eta orain bai enbez egingo dugu. Eta behitu, hemen badaukagu kodea, kode hau kopiatzen badugu, eta txertatzen badugu gure sitean edo gure blogean, sitean adibidez kapsulatu aukera erabiliz, bertan izango dugu mapa jarrita. Eta egiten badugu link, hemen badaukagu linka, bakarrik kopiatu aldugu linka, eta pasatu nahi dugunari berak ikusteko. Ikusten duzuenez, oso errez montatu aldira mapak, eta erabilgarriak izan aldira ekintza desberdinak egiteko gelan. Auzoko ariketak egiteko, herriko ariketak, egiten baditugu zabalagoa mapak ibilbide batzuk egiteko herri batetik bestera, beste batetara, eta hemen zeuden beste bi edo hiru elementu, bakarrik zen hori kokatzea puntu bat, orduan berdin, kokatzen badugu puntu bat edo zilekutan izango ditugu aukera berdinak, gero, linkak egiteko, deskripzioak eta hartu aldugu eremu bat zehozera dirazteko, egin aldugu poligono bat, klik bikoitza egin eta amaitu, edo jarri aldugu testu bat, nahi badugu, hartzaltzeko, zehozer, momentu batean, ikono batean. Nire ustez, erreza, erabilgarria eta polita ikasleekin lan egiteko. Gero Google Maps erabiliz, erabiliko dugu beste era batean, baina nik adibidez Google Mapsekin konparatuz, hau iruditzen zait oso erreza, bai guk, bai ikasleek erabiltzeko.